Emozio asko batea, egun berezia izan zen, aukerak zeuden debutatzeko, baina inoiz partidu baten aurretik ez dakizu aber minutu gehuiko jezuno ez. Eta momentua aiatu zanen urduritasuna, poza, baina oso guztua. Eta gero egun boro bilatea zen, hasi oso pozik. Egia da ibilbide guztien jarraitu diatela eta ni junda izen toki guztita jundiela. Eta olako egun garrantzitsu baten horrotea, netzako babesa eta poz estra bat, ezta. Egia da, konstiente izateko denbora pasa dela, guain ja pixkanaka denboraldi bukaeran gaude eta konstiente ego naiz, baina hasieran urduritasunakin, emozioa ea nola joangoan denboraldia, nola taldeak nola erantzungo joan denboraldi honi, nik pertsonalki. Baina, denboraldi politia ida juten eta sari askokin eta pozik. Azkenen Errealakin irabazteko hainbat sari daude, jokatzea bakarriken sari bada, baina Championsa klasifikatzea oso gertu daukeu eta helburu horren bila. Kristona, opari bat. Lehenengo urtea lehenengo mailan eta denboraldi borobila eta hola bukatzea izugarria. Eske, Realanetzako sentimendua da azkenen txikitatik jarraitzeten kluba, erreferente dauketen kluba eta Errealakin olako bizipenak eukitzea netzako plazer bat eta opari bat. Tolosan, azkenen kompetentzia eta diferentea da, ni Tolosan guatzen ez, disfrutatzea juten itzela eta belarren jokatzeko aukera bakarra Tolosan jokatzea zen ere herrin ez neukelako beraztegin. Baina Tolosan, urte politiak azkenen futbolen jolasten beti disfrutatu izan dutelako. Eta Tolos, Errealak deitu zian lehenengo urtea COVID-akin harrapatu zian da ezin izan etorri. Baina gero esperientzi oso politek, hainbat torneo disfrutatu nitunak eta oso esperientzi politek, rekuerdo politek. Egia, goatzen naiz oso urduri neola, ze azkenen taldekide asko ezautzen ditugun Euskadiko selekziotik eta banekin zen nibel zeukean behaiek. Eta talde hortan sartzea eta aurrera pauso hori ematea netzako kristona izan zen eta oroitzapen politik. Egia esan Errealen hau nire laugarren urtea da eta urteek oso azkar pasa zaizkit. Nik uste Errealak eta izan dituten taldekideek denboraldik errexak eta motxak indizkiatelako. Eta oso azkar, baina esperientzi pilo batekin nijoa. Eta, egia da, oidenan oinarria Erreala dela, ze nik uste Errealak eman ditela hoi bizitzeko aukera, Erreala etorri nahi zenetik gertatu zaizkit hori guztik, eta esperientzi horiek pertsonalki azteko aukera eman diate, eta beste realitate bat ezagutzeko. Lehenengo Championsa klasifikatzea, oraindik ez daukeulako seguru, baina orain dela gutxi mutilek irabaztu eta Errealakin erreginan kopa irabaztea.